Guazen gura bida nokikulinen atzean. Bai, egunon? Egunon, inkesta bat egiten dut Euskarari buruz. Bai, xar zaitez, xarra. Aintziratu. Hemen jarriko zira. Kafe bero bat hartuko dugu. Bai, gustora. Peio, zato kafe beroarekin? Zerekin? Kafe beroarekin. Zer dela aipatu duzun inkesta hori? Inkesta hau egiten dugu jakiteko gure herrian zenbatek dakiten euskara, nola erabiltzen duten, eta gaineran jakin nahiko genuke zen iritzi duzuen herri hizkuntzari buruz. Zergatik gu hautatu gaitu zuezuk? Sortezko autua da, baina lasai izan, zuen izena ez da agertuko idazkietan, beraz zintzotasun osoz erantzutea galdegiten dizuet. Bai, gogotik. Baina gero ondarioak jakin nahi ditugu, Kafea ekartzen diguzu? Bai, behotzen nahi da. Lehen galdera. Zenbatetaraino dakizu euskara? Ezerrez, zerbait, aski, ongi dudarik gabe. Ongi, biziki ongi. Ikastolan ikasi nuen idazten eta irakurtzen. Nik gela elibidunetan ikasi nuen. Nik ere ahas ongi badakit. Nola ikusten duzue zuen burua hizkuntzaren aldetik? Euskaldun? Euskaldun frantximan baino gehiago edo alderantziz? Ni eskualduna naiz eta besterik ez. Halere, frantximenta zara. Frantsesez euskaraz bezain ongi hitz egiten duzulakotz. Beraz, biak elebidunak zarete? Niretzat bi ezaugarriak berdintxo zauzkit. Alta gogoa frantximent baino eskualdunago dut. Kafea beroegi izanen da. Bai, txikonderia, bai! Ai, Eta gizon hori denak erran berzazko. Zehar izaut gizon hori. Barkatu, Hala, azkenean, kafe bero-bero hartuko dugu. etx. Mila esker. Familian zenbatek euskara dakizute? Aitamek biziki ongi, aminarebak ere bai. Nire amak biziki ongi. Gure aurrek askiki ongi. Ta... Zuen artean nola hitz egiten duzue? Beti euskaraz? Euskaraz frantsesez baino gehiago? Edo alderantziz? Beti eskuaraz. Edo kasik beti alo. Demagun euskaraz erdaraz baino gehiago. Eta sukrea, nun da? Sukria. Arrazo sukrea. Ez mila esker, sukrerik gabe. Hori txikanderia, Beste galdera bat? Norekin hitz egiten duzue gehienik? Gurasoekin, elkarrekin, aurrekin, adiskideekin, lankideekin, merkatuan, herriko etxean, irakasleekin edo zerbitzu publikoetan. Burrasuekin, adiskidekin, merkatuan eta irakasleekin. Bai,
Nik ere gauza bera erganezake. Segidako esaldiekin nola zaudete? Alde, ez alde, ez aurka, edo aurka. Zuen ustez, egiazki euskaldun izaiteko, euskara jakin behar da. Administratzaile izaiteko euskara jakin behar da. Eskolan aur guztiek euskara ikasiko dute. Irratietan eta telebistan euskara gehiago behar da. Nahiago dut ingelesa ikasi, euskara ikasi baino. Alde, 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 aurka. Eta zuretzat? Bai, gauza bera. Aha. Bizitzan beti ados zarete? Euskarari buruz beti ados gira. Baina beste gauzetan ez da ahont berdin. Nik gaiten dautzut. Erriz bita zurekin. Ba, errazut denak behar ditut erran. Kafea berri bai bada egin, kafea berotzen nahi dela, xika joiteko. Nokindu batziak izuntan. Normal zure lana da zerbait Gatia nok paskatu du zure minitxaroi. Normal zerbait egin. Joan behar dut, Bai. eta beste itzordu batzu. Esker denagatik eta... Bai, agur. Agur, jauna.